Kaixo, Xabi? Kaixo. Xabi, zuzara lehen graduaren bigarren promoziokoa, graduaren oso hasierakoa. Unibertsitaterako jauzia egin zenuenean, askotan azaldu behar izan zenuen zer zen lehen? Bai, makina bat aldiz azaldu behar izan genuen, bai nik eta bai nire taldekideek zer zen, eta nik uste gainera hasieran guk ere akaso oso ondo jakin gabe. Baina gerora azalpenak emateak eta batez ere egindako galderek, nik uste ate asko zabaldu zizkigutela, bai guri ikasle bezala, bai guk garatzen genituen proiektuei, eta zer esanik ez graduari berari, ez? Bazuen jendeak kuriositate bat zer zen lehen, eta guretzako ate bat zen, gure proiektuak eta egiten genuen hori azaltzeko. Askotan tokatu zitzaizuen orduan erantzutea, lehen zer da hori? Pasadira hori entzuten hasi zinetenetik 15 urte. Tarte horretan aldatu da jendearen edo parekoaren erreakzioa, parekoaren aurpegia esaten duzunean lehen ikasi zenuela? Bai, zalantzarik gabe, hasieran harriduraz begiratzen ziguten. Nik uste dut harridura edo kuriositate horrek ere piztu zuela jendearengan galderak egiteko nahia eta esaterako komunikabideetan ere desente agertu da graduan zehar ikasleek sortutako proiektuak eta ikasle horiak ere. Eta horren ondorioz nik uste dut jendartean zabaldu dela ideia bat lehen zer den adierazten duena, eta orduan parekoak ez digu harriduraz begiratzen orain, akaso gehiago kokatzen gaitu marko mental batzutan. Ekintzailetza eta berrikuntza zer ziren, ez? Bi hitz potolo horiek zer ziren gradua aukeratu zuen eta Mondragon Unibertsitatera iritsi zen gaztetxoarentzat? Akaso bi galdera ikur eta bertigo pixkat. Zalantza askorekin nengoen, segurenik 18 urterekin beste asko egoten diren bezala, zer ikasiko. Ez da erraza izaten galdera horri erantzuna aurkitzen, eta nik uste dut momentu hartan ekintzailetzak eta berrikuntzak batetik bertigo pixkat eta bestetik ilusio pixkat sortzen zizkidatela. Bertigoa galdera formatuan gehiago, zer etorriko, eta ilusioa aldiz ematen dutelako bide, nolabait zure bidea egiteko edo nahi duzun hori egiteko. Orduan, gaur egun ibilbide pertsonal horretaz aparte, ekintzailetza eta berrikuntza, ibilbide profesionalean egindako urte guztiak egin ostean, zuretzat zer dira? Aukera eta erronka, esango nuke. Iruditzen zait, ez jakina den egoera global honetan, ez dakigunean oso ondo mundua zer izango den bihar, aukera bat izan daitezkela bi hitzok, eta aldi berean erronka. Iruditzen zaidalako badirela bi hitz erabiliaz akaso zentzua galdu dutela batzuentzako, eta zentzua emateko ardura izan beharko genukeela ekintzetatik hasita. Ez hitzak erabiliz, baizik eta ekitez. Eta iruditzen zait badirela bigako ziurgabea den mundu honetan, mundu hobeago bat egongo bada, mundu hobeago hori eraikitzeko. Ulertuta beti ere berrikuntza aspektu sozial batetik eta taldetasun batetik egiteko eta kolaborazioan egiteko funtz bezala, eta ekintzailetza hortarako bide, gauza berriak probatzeko bide bezala. Gradu moduan esango dugu berezia dela lehen, nahi bada ezoikoa, eta eduki finkoak baino gehiago zuk esaten zenuenaren bidetik egiteko moduak dira, ez? Beti leinerrek nabarmetzen dituzuenak. Taldean lan egitea, proiektua garatzea, graduaren funtsa bada egiten ikastea. Zuk graduaren hasiera edo gradura iristea nola gogoratzen duzu eta
eta gero 4 urtetako bilakaera horrek ze utzi zuen zuegan? Berrian berri iritsi ginela esango nuke, lehen aipatu duzu, bigarren promoziokoak gara, eta horrek baliatu zuen nolabait graduak eta guk elkarrekin egitea bide bat. 4 urte horietan zehar, iruditzen zait, testu inguru desberdinen bitartez, kompetentzia batzuk garatzeko aukera paregabeak izan genituela, batipat esango nuke arlo personalarekin lotutako kompetentzia garatzeko aukera onak izan genituela, eta horrekin geratzen naiz. Personekin lan egiteko, kultura desberdinetako personekin lan egiteko aukera eman zidan graduak, egoera ezoikoetan murgiltzeko, resilientzia lantzeko aukera eman zidan graduak, erronkei aukeren prisma batetik ikusteko testu inguruak, baliabideak eman zizkien graduak, eta ekonomiari nahi bada, ekintzailetzari akaso, ikuspegi sozial batetik eta akaso kooperatibo batetik begiratzeko aukera eman zidan graduak. Pertsona asko ezagutu zenituen graduan orduan, herrialde asko ere bai, asko bidaiatu zenuten graduan, oraindik ere hala da. Zer gogoratzen duzu bidaia bakoitzetik edo bidaia horietan zer sartu zenuen maletan oraindik ere zurekin eramaten duzuna? Lehen bidaia Finlandiara izan zen, gradua hasi eta gutxira, eta gogorra izan zen arren niretzako Finlandiako negu iluna kokatzeko balio izan zidan. Bertan antzeko eredu bat, Timi Akademia eredua urte luzez darabilte eta kokatzeko balio izan zidan. San Franciscok balio izan zidan digitalizazioan eta negozio eredu berrietan murgiltzeko. Txinak lanerako, hemendik proiektu batekin joan ginen bertara, Eusko Jaurlaritzako Hazi Fundazioaren proiektu batekin, eta balio izan zidan disiplinaz lan egiteko eta balioan jartzeko ikasle izan arren egiten genuen lana. Indiak garapen personalean lagundu zidala uste dut, eta bidean izan genituen bestelako bidea txikiagoek denek utzi zidaten zerbait maletan. Lehen graduak norantz jo beharko luke edo ekintzailetzak, berrikuntzak nora jo beharko lukete, parez pare ditugun erronka guztiei aurre egiteko, batzuk aipatu dituzu, beste batzuk izango dituzu akaso buruan, baina ze norabide hartu beharko luke lehen graduak ikasleak horretarako prestatzeko? Uste dut ez dela bakarrik lehen gradura egokitu behar den esana hau, iruditzen zait bai ikasketa guztietara zein bestelako prozesu eta proiektutara aplikatu beharreko dela. Etengabeko hobekuntzan sinesten dut eta uste dut hori dela gakoetako bat. Eta pentsatzen dut ari direla horretan unibertsitatean gaur egun. Badakit nik ikasi nuen hori edo egitura hori ez dela gaur egun eskaintzen dena, hobetu dela zentzu horretan, aplikatu direla bestelako jakintza batzuk, teknologiari garrantzia eman zaiola, arlo soziala berariaz lantzen dela, eta iruditzen zait hori dela gakoa. Etengabeko ikaskuntzan sinetsita, tokatzen zaigula denoi, etengabe egokitzen egotea. Gradua amaitu zenuenean, zu Xabi, AZK Komunikazio eta Publizitate Agentzian aritu zinen lanean, urte batzuz. Handik Mondragon Unibertsitateko Humanitate eta Hezkuntza Zientzien Fakultate honetara iritsi zinen, eta hasi zinen komunikazio eta marketing zereginetan, irakasle lanetan, eta gaur egun zara fakultateko komunikazio arloko zuzendaria. Gaur egun zaren profesional horretan, gauza horiek egin dituen profesional horretan, zertan nabaritzen duzuzuk lehenen garatu zenuena, lehenen garatutako gaitasunak non igartzen dituzu? Nagusiki taldean lan egiteko nahiean, proiektu berriei heltzeko gogoan, eta proiektu
horien hartzaile izan daitezkeen pertsonen lekuan jartzeko gaitasunean edo behintzat aleginean. Azkenengo galdera moduan eta ikasle horiei, Mondragon Unibertsitateko ikasle horiei askotan egiten diegun galdera errepikatuta. Gaur egun leinera iritsi den ikasle bati, ikusita graduak izan duen ibilbide hori, baina pentsatuz izango duela ez, 18 urterekin zuk zeneukan jakin min hori, zer gomendatuko zenioke edo zertarako esango zenioke aprobetxatzeko 4 urteko bidaia luze hau? Esango nioke existeko baterik. Egun bakoitzean, pertsona bakoitzak, testuinguru bakoitzak, ate bat, aukera bat, eskaini diezaiokela eta aprobetxatzeko. Eta baldin eta ateren bat itxi behar badu, ondo izteko, sekula ez dakigulako noiz zabaldu behar den berriro. Oso ondo, eskerrik asko Xabi, gonbidapena onartzeagatik. Mila esker.